intentzioa geneukan atzo Elaiunera sartzeko, Saharara sartzeko, eta abioien bertan, uniforme gabeko polizia batzuek eragotzi ziguten abioitik bajatzea eta gaur bueltatu behar izan gara. Arrazoi bakarra bi hitzetan esan ziguten Marruekosen soberania. Ez ziguten beste arrazoirik eman, guk eskatu genituen arrazoiak, baina badakigu han legeak ez duela, ez dagoela indarrean, ez dagoela legerik, eta beraz modu horretan atzera bota gintuzten. Gure helburua alde batetik zen hara sartzea, hango biztanleekin egotea eta ezagutzea zein den hango Sahararen egoera. Jakin nahiko genuke zergatik ez dugu izan baimena sartzeko, zer ezkutatu behar duen. Gure elkartasuna adieraztera, salatzera berriz ere gertatu egin dena Marruekosen, eta berriz ere Sahararen aldeko gauza guregan jartzea.